1927ko apirilaren 26 hartatik 75 urte pasa diren arren, Gernikako bonbardaketak bizirik dirau gizartearen memoria. Eta gure oinpean sutan dauden sustraiek oinu egin arazten digute. Ez ginen gu izan, haiek izan ziren. Eta denok ez esanik, gerra iragana izango da, eta bakea etorkizuna. Gerra gehiagorik ez, odol gehiagorik ez, inoiz ez.